Epa laguno konge etorri lasta txapelen kanaleran eta gaurkoan beste bataila bat dakarkizu eta aventura bataila eta nik behintzat nire kanalean jokatzen ditugun bataila hauek zuzenean jokatzen ditugu eta ez dut ez mosketarik ez horrelakorik egiten eta bataila batzuk irabazten ditut, beste bataila batzuk galdu ditzaket, bai Twitch kanalean, Lasto Txapel da nire Twitch kanalean izenan, bai YouTube kanalean, beraz aurrera goaz. Aventura bataila. Eta jokatuko dugu. Vale, Eje Brorena jokatuko nuen behin. A ver... Ikit Klau. A ver, noren konta jokatzen dugu. Harriko dugu normal, eta aurrera goaz. Ja, zer moduz moldatzen garen. Suposatzen dut hor errefortzuak eta barra egongo direla. Baina, bueno, saiatuko gara alik eta hobekien jokatzen beti egin izan dudan moduan. Eta batzutan orokorrean ahaltzen ez dituzten fakzioak ere jokatzen ditut. Baina garrantzitsuena ondo pasatzea da eta zuek apur bat bataila nolakoa den eta bar ikustea. Agian nik ez dut irabazten, baina zuek jokatzen duzue eta irabazten duzue. Beraz emongo gara eskrire klanarekin batera, ikit klau eta bere armada potentearekin. A ver, dituzte kamaleoi muskerrak ez dindena ikusten, baina bueno, armada hori ez da nahiko potentea dela esan daiteke. Ez fidatu inoiz zure armadan eta besteak izan dezakenarekin. Gero ez ustekoak eto esan dira, refortzuak eta bar. Eta hori batzutan igual armada bat irazten duzu eta gero dator beste bat eta ja ez dituzu behar besteko tropa zure armadan, beraz, hasiko gara. Ikit has the biggest brain of all rats. That's the simple, masterful scheme. Yes, yes. First, gather the fallen warpstone, all the warpstone. Second, make all these stinking reptiles die, die. Murder, death, kill devices, at the ready. Vale. Can. Orduan, lehenengo. Tal vez aquí tengo ditugu. Hemendik kontrol gaiako tekla ikutu shift eta bat. Zaren kontrol bat. Vale, hemen. Ai, berriro, hemen. Kontrol B. Eta beste gutxe gara era mantenduko ditugu. Hor, vale. Orduan. Zu, tiro egin. Baina, aurreatuko gara pur bat. Beraz, kontrol A, mantendu alt eta eskerreko teekin, unitateak, aurrera eta oinez. Ez daukagu... prisarik. Eta gainera, armada bat baino gehiago zuntzitu beharko dugu eta hori zaigu bat ere gustatuko. Gainera, suposatzen dut eurak ez direla etorriko gure gana. Beraz, emango dugu apur bat, kaina.
Hauek sutan hasten badira, min asko egin dezakete. Bale, ora hasi dira mugitzen. Gelditu, zut. Tire egin. Horra. Jezailak. Ez, geldi hor, eurak etortzea. Baina... Bale, orain justo galdu dugu. Pikadorak, hirugarren taldea. Baina zaitezto arrantza. Hori alde batetik. Bale, bigarren taldea, mugita aurrera. Eta lehenengoa mugitu. Zuek. Horra, zuek. Zuek diregin horra. Zuek horra, zu. Afogatuko dugu gobetea. Hor. Vale, agian izan da kriston kagat ez dugulako asmatuko. Eta orain hemendik joan laguntzera horra. Ah, vale. Vale, koeteak egiten duen mina sekulakoa da, eta zu joan horra. Orduan, zuek joan horrantza. Euren liderra irekin da. Zuek etorri horra. Eta zuek diregin. Horra. Eta zuek arantza rapatu behar du gerlari horiek. Vale. Zuek. Horra eta zuek itxaron. Atxera, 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 atxera. Eta zuek. Horra, zuek. Horra, zuek, garrapatu hortik. Bale, zuek tiro egin horra. Zuek, osatu lerro bat hor. Zuek ere, osatu hor lerro bat. Zu horra. Datoizko horrea hor. Eta horra. Bale, zuek etorri hona. Zuek diregin horra. Zuek diregin. Ez itxaron. Itxaron, zuek diregin ara. Etortzen badi eurak etortzea, zuek jarraitu hor presio egiten. Zuek joan horra, zuek joan. Warp lightning! Ea hor min egiten duen, zuek tiro egin hor. Bai, etxaien errefortzuak. Zuek joan horra. Zuek. Diregin horra. Zuek. Zuek joan horra. Itxaron.
Itxaron, zuek etorri hona eta zuek tiro egin horra. Vale. Zuek jarri hor. Zuek alde honetatik eta zuek jarri beste alde honetatik. Horra, zuek tiro egin. Horra, zuek eta horren antza. Zuek ere eta horren antza, ale, zuek tiro egin. Horra, eta zuek tiro egin. Horra, non dago ikit? Retagero. A ver. Iki. Sube corra. Iki claro. Zuek horra, zuek. Ez mugitzea. Itxaron, ez mugitzea, hau. Zuek horra eta zuek diregin. Horra, zuek tiro egin. Horra, zuek. Horra, horra, zuek tiro egin. Horra esaterako. Zuek tiro egin, horra. Egit kanpora. Zue, jarraitu etero egiten. Zue, tiro egin. Horra, zuek. Zorri atzera. Zue, kurrul lapur bat gehiago. Eta zue, joan horra. Zue, horra. Joan horrantza. Hala horra zuek. Joan horrantza zuek. Horra, zuek tiro egin horra. Zuek joan horra. Zuek jarra. Jarraitu hor tiro egiten. Eta zuek tiro egin horra. Temploaren guardiare zuek. Yes! I'm hungry! Attack!
Retreat, retreat! Vale, sube. What orders? Retreat, retreat! Fight, attack! Council command! Storm vermin! What, what? Fight, attack! Vale, ahora sube. What fire thrower? Create! Orrancha, Joan. Fight! Fight! Shriek! Shriek! Quick! Quick! Move! Move! Faster! Scurry! Good! Good! Alright, so... Warlock Engineer! Quick! Fast! March! Scurry! Yes! Now! Let it! Now! Back in the crowd! Horra, iasko erretzen ditugun. Gero horra ere bai. Templaren guardiak. A ver. Pikutera joan da, oez? Hori ardidik entzen badugu, garrantzitsua izan daitek. Zuek, dire gino. Zuek! A ver... Tiro egin. Die, die, die! Murder, kill, kill! Stab, tiro egin. A ver, zuek. Horra eta zuek. Hone, txaron. Agian ez. Eta zuek ere. Zuek munitza bat zuek, tiro egin hor. Great, great, yes. Hor pikutara joan dira. Zue komentu zelditu hor, eta zue joan. Korrokara zue jarraitu hor. Presi egiten zuek. Eta zuek agien horra.
Txaron, zuek, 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 horra. Horra, uste dut hori akabatzen badugu. A ber. Azkar, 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 presioa. Zuek. Horra. Zuek, tiro egin ona. Bale, euren... Lor... Lor raile egin da. Zema daude hor. Amalao. Sube cor. Tiro, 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 egin. Te sumo tu sube. Horra, eta sube. Horrantza. Hobeto horra... Berrogeita bi, berrogeita bederatxe, berrogeita bederatxe. A ber... Ba, zer gehiago behar da. Beste arma bat baldin badator gureak egin du. Lortu behar dugu hauek, eta hauek atxetik. Bien guratuta sentitzen badira, gauzak pikutara doazen. Na, lehen ikusi dugu batalla modu cinematografiko batean. Zerrola egin dezakerugu argazkitxo polit bat. Itzuliko balira, baina ez ez itzuliko. Liderazgoa gaude. Hau liderazgo altua, 8, 42. Neko erasatua. Ez kaueko oso potenteak dira ikusten duzuen moduan. 42, hasi beharko leateke morala galtzen. Baiz, bataia hemen dago, irazten badugu, galtzen badugu, puntu honetan egongo da. Baian kohetearen apur bat... Hanka sartu dugu. Hasi da hori morala, pizkanak pizkanak galtzen gehiago garelako. A ber, osea, zentzi ditugu unitate potentena. Hemen, printzipioz... Vale. Mira, hasi egin dugu. Batalla jokatu dugu. Bi arma izan dira eta egongo zen apur bat emaitzak ikustera. A ver. Koetea indarazko izan du, vale, orduan. Itit klau, 78, ez dago gaizki. Unitate hau asko portatun da, ber, orokorran ez da bataia. Erreizaz izan, baina, bueno. Ez que hemen, armada hau izan da nahiko
potentea. Templuko hiru guardia, oso indartsuak. Esliseoi kamaleoiak, rajadaktidoak eta estegadon paio jodura. Bueno lagunok, hau izan da dena, bataila hasi dugu, eta horrengoan, gehiago. Agur.